Aitor? Olera motxea. Zer distantzia dago belarri motxetik belarri prestera? Ze distantzia ote den horren jakinean, nago erantzun gabe utzi ezinean. Dena zergatik utzi beraien gainean, motxa ere prestegon liteken ainean. Diferentzia dago besten min gainean. Nola egiten zaion besteai harrera, trenean maletakin badator gainera. Nola integratzen den behin hortik aurrera, zein ote distantzian tarteko karrera. Batzutan distantzia soilik da jarrera. Zein da ba guztiaren giltza badaukana, nor dauka epaitzeko doai edo lana. Hor zure gurasoak, horra gure ama, beraiek ez zutena semei emana. Horrek erakutsi bat berekin darama. Integratzea ez da inoiz erosoa, begira badaukazu gizarte osoa. Baina behin begira da gorantza jasoa, lehen etxeko erdera orain da bersoa. Euskarak guztiokin du unibersoa. Askok diote hori ote den kaltea, euskaldunak besteen ondora joatea. Hobea alda isten badegu atea, hain txarra alda gure hitza ematea. Etxea izango dugu zarrez betea. Euskeraren aurkako jarreran Espainia, Frankon garaitik ona beti ala jaina. Askotan egin dute zigorren kanpaina, baina pilo bat gera kontrakoak aina. Eskerrak belarri motz askoren mingaina. Gaur bertan hor kanpoan izan dugu froga, aspaldiko ezagun bat heldu zait ondora. Lehenengo kaixo esan dit eta nik gustora,
Perdona ya no sé más esan dit gerora, baina euskeraz hitz bat gehiago da. Antolatzaileak digu azpimarra, gaztelera nuen nik hizkuntza bakarra. Gerra ostean galdua gure euskera zarra, justifikaziotan ez duzu beharra. Oso euskera ederra da euskera txarra.